Bai, guretzat ohore handi izan da, Eta oso pozik gaude, sari honengatik. Eta, bueno, ez genuen espero eta horrezegatik guretzat importantena izango da. Gu hasi ginen zerotik. Eta horrezegatik gu egin nuen pasuz egiten dugu gauzak. Lehenengo paisaia linguistikoa aldatu egin dugu, poliki, gero egin dugu gure prozeso internoak, bi hizkuntza ipini dugu, eta hori izan da gure lehenengoa pasuak. Eta gero poliki joango gara aurrerago. Hori da gure fortaletza handiena. Gu gara 150 pertsona gure taldean, eta guztiak hartu genuen dena oso pozik eta gainera oso arrunta. Eta hori izan da importanteena. Gu pozik, beti eskertzen da holan rekonozimenduren bat, edo zer administrazioaren partetik, baina ondo, pozik. Guretako bai, izan ere guretako euskara da langile eta zuzendaritzarako arteko zubi bat, barne komunikazioa errazten du, eta jendeak pozik hartuko du. Guretako gauza importante izango da enpresa barruko giroan eta elkarbizitzan. Guretako batez bere izan da bitarte bat harreman hori hobetzeko, eta horrek azkenean bebai ekartzen du hobekuntz bat fabrikazio prozesutan, eta jendeak beste jarrera bat dauka lehen ez zeukana. Azkenean lehen igual bi talde ezberdin ginen, eta orain bateratu egin gaitu, eta bat egin dugu krisiari aurre egiteko, bai, bitarte izan da. Hore handia, alde batetik egindako lanagatik, nik ikasle hoia izan dakoa naiz, eta gaur egun irakasle, eta badakitzen nolako goratan pasa ditugun, eta motibatzeko, indarrak emateko sariak, balio handia izan du. Gaur egun latza da, baina berriro ere ikasle garaian izan genituen arazoetara bueltatzen ari gara. Garai latzak izan ziren orduan, eta gaur egun berriro ekonomia arloa dela eta nahiko momentu txarra pasatzen ari gara, baina motivazioa faltan ez daukagu eta lan egiteko gogoa ez da, beraz. Aurrera jarraitzeko asmoakin eta guztion laguntzakin aurrera. Asa ikastola Arabarrio izanik, beste ikastola batzukin batera, bai Bastida eta bai Oiongo ikastolekin batera, proiektuan sinistu zuen eta zonaldea nahiko erdalduna izanik, Euskararekiko atxikimendu handia badu, han ikasten dugun ikasle hoiak eta gaur egun gazteek ere, azken finean Euskararekiko ezagutzak eta baita atxikimendua geroz eta zabalagoa da, eta Errioxatik ere ikasleak etorrita, zonaldea eta ezagutza bermatzen ari gara. Hurrengo pausua erabilera sustatzea izango da, eta horrein zain gaude. Denbora garai batzutan ikastolak nahiko bakarti sentitu izan ziren, Euskararen aldeko elkarte bat badugu, txikitxaka, eta horren bitartez ekimen desberdinak sortu izan dira. Gaur egun Euskara teknikaria badugu, urteak kostata, eta horrekin bai aisialdirako, bai kirola, eta bai gaur egun ere komertzioetarako zabaltzen aria. Hizkuntza normalkuntzarako proiektua martxan dago, eta espero dugu horren etekinak eta horren mamia eta garaiz lortzea eta ikustea. Naiz eta oztopo asko bidean topatu aurrera, geroz eta jende gehiago ezagutzen du eta horrek bermatu behar du. Beraz, positiboa. Naiz eta bidean oztopoa topatu, positiboa. Poz handia izan da, irabaztea sari hau, zeren eta Arabar Errioxan duela urte batzuk oso gutxi hitz egiten zen euskeraz, eta gaur egun gero eta gehiago. Eta gainera gu enpresa turistiko bat gara, eta gero eta jende gehiago etortzen da hitz egiten euskeraz, eta euskera sustatu nahi dugu eta erabili, gure lan oso interesgarria da beste hizkuntza batzuk erabiltzea lanean, baina euskera gure hizkuntza da eta sari hau oso garrantzitsua izan da guretzat.
Jende asko estatu batuekoak edo australiakoak galdetzen dute. Eta azaldu pizka bat nola da hori bi hizkuntza dauzkazuela eta zer da euskera eta hainbat espresio galdetzen dituzte. Eta gero ere, beraientzako oso gauza berezia da gure hizkuntza oso zaharra dela. Beraientzat hizkuntza bat erromatarran baino lehenago egotea hemen oso berezia da. Eta galdetzen dute nola idazten duen euskera, nola esaten diren gauzak, eta jakin nahi dute. Zeren eta Bilaluzian gure kultura eta gure ohiturak jendeari erakutsi nahi diogu, orduan hori garrantzitsua da, euskera sustatzea eta kanpotarrei ezaguna-araztea. Oso garrantzitsua dira eskolak eta ikastolak. Orain Arabar Errioxan uste dut eskola eta ikastola guztiak B eta D eredukoak direla, bakarrik dago bat A ereduarekin. Eta gurasoak ere zerbait egin behar dugu gure umei euskarari garrantzia emateko eta beraiek ere euskara maitatzeko. Lanean, eskolan, eta adibidez gu daukagu programa berezi bat eskolentzako eta ikastolentzako, eta programa honetan batu nahi dugu euskera, ardoa eta kultura. Eta zentzumezko tailerrak egiten ditugu, eta beraiekin jolastu euskeraz hobeto hitz egiteko. Guretzat ere oso garrantzitsua da euskera jende gaztearen kaptazioa egiteko. Zeren eta gaur egun Euskal Herriko jende guztia gazteak hitz egiten dute euskeraz. Gure eskualdean, zeren eta gure eskualdean jende zarra ez du hitz egiten asko, baina jende gazte guztia bai. Eta kaptazioa egiteko oso bide ona izango da. Arnaza gaitu naiz, ikusi duzu nola hitzak ere guztu bat zaizkit, emozionatuta. Ni nahiko harin emozionatzen naiz, hori sentibera naiz eta horregatik izan dut, bizitza oso baten kronika nola izan den zaria, horrek esan nahi duela, zahartzen ari zaila eta hori lehenko burutazioa etorri gabel, mutel, sartzen ari aiz. Ez da 40 urtekin eta 35 urtekin olakorik ez da gertatzen. Bizitza oso baten ibilbidea denean, zan nahi du urte batzu badirela. Izugarri garai haietan euskara entzuten genuenean Gasteizko kaleetan atzera begiratzen genuen. Ia tortikulizera egin da gute ginen. Eta orain ordea normal entzuten da. Euskara jakiteak gorrakadi izugarria egin du, baina bertsoan ere esan dut, erabileran dago gakoa, eta hori da landu behar duguna, eta horretan saiatu behar garena. Gure udaletxean esaterako, orain 40 urte, 43 urte, gu etorri ginean etorrintzanen arabara, gu ginen euskaldun bakarrak. Gaur eguneko 40 gorak euskara badaki. Erabilera eguneko 5 ez da iristen, eta hori pekatu handiegia da. Euskarak bere burua jaso nahi badu. Herrian kontzientzia daukanak egin behar du dakienakin euskeraz. Nire udaletxean zatagotarako niri zait erderaz ateratzen, nire eurrean dagoenak euskara badakit, nik ezin dut erdearik egin. Beti nik euskara egiten diot lehen da biziko, eta batez eta orain umeekin eta horrekin dutanekin, nik euskara egingo dit, beti egingo dit, badakit, dakiela, eta egin arazi.